Zaleak egunon dakizuenez, eskolegian maiz herri bati doakio, antze bat, ohitura bat, hemen Larresoroko herrian duda izpirik gabe makila doakio. Egonen gira hemen Aintziart Bergara familiarekin, zeinek azken 7 belaunaldi haietan gehiago ez bada makila lantzen duen. Adiskideak, hemen gira altzorez inguratuta. Sekretoa den nolabait gela batean. Plazer dut, beraz, Charles, zurekin izaitea. Hemen historia hasten baita. Makilaren historia horrekin hasten da, konprenitu dutanez. Horrekin hasten da, hau baino leheno, bauzu lan bat, eteko. Behauzu urtiak eta urtia pastu, eta koska hortik itxogoi dena pikatu. Noski, bai. Eta inahala, xuxen eman, eta nahi bat inahala izan tare, ara nola atatzen dien. Ados. Makur. Zuk zuzentzen duzu gero. Eta gero, eta lana izan da, azalak entzen. Horra, hala bilaka Labian, azalak entzen. Eta gero, hau ezala, xuxen zen, hau ina da. Xuxendu da, baina hau zala zen, makura. Gero, ustentu, hemen emaiten dut idortzeko. Horra. Eta amorrat orte behar du, kolore horren atxamiteko. Zen hau ina da, koloria ina da. Kolore emaiten duena gabe. Ados, berez. Ez da simiko. Ados, bai. Eta beraz, makila, euskaldunen laguna ibiltzeko, defentsarako ere bai? Biak iten duzte, laguntzen eta hemen etzen poliziaik etzen. Eta merkatuan saldu alemazuen ahatzia edo behi bat, ertzen zaindu eta giratekoan. Behartzak asoin, Erraiten da makila. Eta egia ote da makila dela emak ila. Izugarria da. Bai, eta hoi da hitza. Nek atxeman dutena zaharena, hanitxakatut munduan. Espainian eta Ameriketan eta Afrikan. Eta lehenbizeko arma hoi izan da. Horrezko marka izan da. Egia, bai. Irurt eta maruen da eta mailu bat. Aita txekina. Bai, Jos gailu gisa. Eta txiki-txikian, ikusi dut ene aita lanian nahi. Eta ene aita naitzinean, bazien haren aitatxi eta aitatxi. Bakizu, 200 urte, 200 urte, 300 urte untan, gue familiak itentu makilak. Eta nintzen zaharena, eta irutzen zautan enire behar nuela makiliten aizan. Eta hortako hasiniz makilite, pospasei urtetan, hartzen nintzen, mailuia ikein, joka, eta aita ikusten nuen ze gauza politak iten zitein, eta guztua emaiten zautan arreperak. Eta ene aurrek gauza bera indiotet, eta ara, izan dugu segida hauetan, neska bat, eta gero goi haren alaua, eskola hundietan, munduko eskola hundietan ibilia da, eta grabazionei intentu izi errak,
Goboino erragoak, oino. Hala. Fiertate bat da, zuretako. Netzat izi dago. Eta hor, beraz, hemen beraz, Nikol, eta mintegian gira, hor mispirondoak dituzu. Aspalditik hemen emanak. Aspalditik, c'est mon grand-père, Anaïtachik, qui les a plantés parce qu'ils avaient toujours peur qu'en forêt, ils n'aient pas suffisamment de bois. Donc, pour être un peu sûr d'une certaine production, quoi, un minimum, il avait planté ici. Gauza bat antzi behar ez dena, makil bat, zera, mispirondoz egina dela, mispira duzie Ouais, erabiltzen. Je pense que mes ancêtres ont essayé sur plusieurs variétés, notamment du noisetier. Ici, il y a beaucoup de noisetiers qui poussent très droit. Et ils ont choisi le néflier parce que c'est un bois qui est très fibreux, qui est dur, qui résiste, qui est souple. Et après, ils ont mis des procédés au point pour l'embellir. Tous les ans, il faut qu'on enlève les petites branches qui poussent. Alors, ça fait des nœuds. Mais quand on va enlever l'écorce, ça va être très beau. Là, au printemps, on a fait hor lana egin duzie. des scarifications avec un instrument. On a fait des dessins et ça blesse l'arbre, la tige dessous. Et quand on va enlever l'écorce, on va voir les scarifications. Eta hemen baizik ez dutzie mispiriondoak edo bertze toki batzuetan ere bai. On va beaucoup en forêt encore. On va beaucoup en forêt, oui. Ouais, en Béarn. Chut. Hemen ez baita gehiago. Ici, c'est très bâti. Voilà. Eta orduan, zure kasua aipatu nahi nuke, 1989an Bordalen zira, lanian, banku batean, eta deliberatzen duzu, hunat berriz egitea, aitarekin lan egitekotz, zer gertatu da? Zure atxikimendua eta lan horrekilako maitasuna? C'est l'âme basque. C'est l'attachement à Malour, comme je dis. C'est l'attachement à la terre, l'attachement à l'histoire de la famille. Parce que cette histoire ne pouvait pas s'arrêter. Donc, on a envie que ça continue. Ouais, non, mais c'est plus fort que soi. Je ne sais pas comment expliquer. Ça ne s'explique pas, rationnellement. Voilà. 2011an UNESCOk ezagutu du zien ogibidea, zien lana izigarria da. On est une petite entreprise, toute petite, dans la campagne, et qu'on soit reconnu pour le travail. Et puis c'est la reconnaissance de générations de la famille qui ont travaillé au maquila, chacun amenant sa petite pièce à l'édifice. Liza, zuri esker, etxeguntako eta zera zazpigarren belaunaldirat iristen gera, jakin nahi nuke nola pasatzen den komerzio eta mundutik, komerzio ikasketak egin baitzen dituen, lan hartarat, mundu poetiko hartarat. C'est plutôt qu'en fait, je suis née dans un atelier et qu'ensuite j'ai voulu voyager, voir d'autres choses. Et en fait, cet attrait-là, ce qui était sans doute ancré en moi depuis toute petite, m'a un peu rattrapée, quoi. Parisera joan zira eta Bull eskola famatuan ikasi duzu, formakuntza izan duzu eta ikasi duzu izki haien egitea, arte bat hots. On avait le graveur qui partait à la retraite dans l'entreprise. Donc à cette époque-là, moi, je faisais quelque chose de complètement différent. Et on savait qu'on avait 3 ans pour trouver une solution avec ma mère qui gérait alors l'entreprise. Et en fait, nous, on a une particularité ici, c'est qu'on ne souhaite pas externaliser les savoir-faire.
Donc pour nous, c'était soit on arrêtait les initiales, soit on formait quelqu'un. Et en fait, tous les artisans de l'atelier étaient très occupés déjà. Donc moi, j'ai dit, bon, pourquoi pas essayer. Et ça a fonctionné en fait. Moi, ce que je fais particulièrement la plupart du temps, ce sont des monogrammes. Donc en fait, j'ai ici des exemples que mon professeur à l'école Boulle m'a donnés, donc, qui datent du 19e siècle et que je reproduis sur les pommeaux. Je vais adapter un petit peu la forme, qui est plus ovale là et qu'on va rendre un peu plus ronde sur le pommeau pour que ça s'ajuste mieux. Mais c'est beaucoup du travail de réinterprétation de quelque chose qui est déjà existant. Je ne ferai pas forcément de différence entre aussi la famille et les artisans. C'est un tout, c'est un atelier à un moment précis qui a un style dans le respect de vraiment ces gestes qu'on nous a transmis, de ne pas détériorer ce savoir-faire, de lui faire honneur tout en mettant notre patte à nous. Chaque basque va avoir sa définition du maquila et c'est ça qui est super à l'atelier, c'est qu'on voit certains, pour eux, c'est le maquila d'honneur ou sinon rien. Pour d'autres, justement, c'est le pommeau corne, c'est celui qu'Aitachi a toujours eu à la maison et donc c'est forcément celui qu'ils vont se commander. Donc aussi, ici à l'atelier, en échangeant avec les gens, en ayant nos portes ouvertes, on va aussi voir la tradition évoluer, pouvoir rester en contact avec ces gens pour qui le maquila est important. Et nous, c'est pour ça qu'on fait ce métier. C'est pour que cette tradition, elle reste vivante. Hartzen dugu olako plaka bat, izaten alda zilarrazkoa, izaten alda alpaka, alpaka da maixort, izaten alda, eta gero hartzen dugu, badugu olako hemen eginak horiek denak, Ederrak dira. hori ederrakoa. Eta hartzen dugu hola, tak, eta gero egiten dugu hola, hiru aldiz, Eta gero, pikatzen dugu, la. Tak, eta gero, itzulkatzen dugu hori, tribule batzuetan, hola. Itzultzen, eta gero, sudatzen dugu, tximunekin dugu zela. Egiten ditut gehiago ohorezko makilak, hola. Eta barnean badute gero, hori egin behar dut oino, puntia behar den bezala. Piskat. Hau arma, zinez. Bai, azken denboran egiten dugu puntia ongi, zenta ez golpatzeko egitean bizten da, Iratzea beti ematen dugu, zenta piskat gure egia lagozor, lare eta sororen zenboloa bezala ematen dugu beti iratza eta lauburua, eskolegianaren piskat zenboloa, eta gero ematen dugu bakoitzaren izena eta apelidua. Eta gero ematen dugu lehenda bat, eta horik lehendak du hautatzen. Edo zerbait eskertzeko, edo horatzeko, eta hori ematen du, nahi duen lehenda ematen du, baina beti eskoraz. Beti eskoraz, guk beti pasten dugu eskoraz. Izaten alda txinokoa edo amerikanua edo nahi duena, baina guk beti hori eskoraz egiten du.
2008 urtean arte maisu gisa ezagutua izan zira. Guti zirezte, pentsatzen dut ohore bat zuretzako eta ezagupen bat. Bistan da, bai, ezagutza, bai, goxo da, bueno, niretzat, baina ekipa guzientzat eta familiarentzat, bai, ohore handia nik uste, baina tituluaren baina gehiago zen transmisioko protokol bat, Lizarekin hasi duguna, eta hori da interesanta nik uste gure etxean beti transmisioa naturalki izan pastu da, Liza eta baina da zazpi generazioan pasatuak hemen eta beti pastu da gure egiteko manera eta orai ere Lizarekin izanen da transmisioko protokol bat eta hori da interesanta bai. Haupa Mai, Haupa Jane, lantaran, beti Bai. bezala. behar da. Zer egiten ari zera beraz fase untan? Nik larrua egiten dut. Eta hor, ari naiz bukatzen. Josi behar baita, Hala. ere lagua. Bai, inguru guzia hor, behar da josi. Hori egin dut. Eta orain bukatzen dut. Eta gero, bere egurra ukanen du. Eta hori da, makilan gainean duzun gauza. Hala. Zu hasi zinen, oai dela, hogei urte. Hogei urte, bai, hola, bai. Eta nola gertatu zen, nola sartu zinen etxeak? Deia ezagutzen nuen, nik hemen, makila entzierbergarra, irrikoa naiz ere. Eta heldu ginen, hola, pixka bat jostatzen, eta egun batez, pasatu naiz hemen. Eta Charles, mengo nausia, ateratu da, eta agurtu nau, eta banoen ere xakur tipi bat, eta xakur hori zen eieski. Beraz, biziki ederra atseman du, mintzatu gira pixka bat hor, eta gero, galdein daut, zer egiten duzu, eta nik, sekatzen nuen lana ere, eta, gero nik maite nuen muitzia ere, eta egurra ere ezagutzen nuen pixka bat, eta berak errandit, nik sekatzen dut ere norbait, hola, lan desberdinan, eta hola sartu naiz hemen, eta hasi naiz egurrak eta garbitzen, eta hori guzia, gero ikasi nau eta lajua, beraz maite dut ere, eta gero jendekin, eta pitxaka, orain pixka bat dena egiten dut, eta partu, hainitz lajua orain. Aldiz mahasi matia, uzina ate eran haute, behartu trolako milaka egin, eta denak berdinak die, eta hanaiden gaizo motikoak lanian, harrek ez dakien ointzat haide lanian. Eta harren plazer guzia, ene bostoko galduia da. Harren galtzen du plazerua. Gu giten du laik lan bat, ez du sekula merdin iten. Leheni bakiun nointzat haideen lanian. Eta hori da gauza eta importantena, nointzat haideen lanian. Eta harren gostua, harrekin diskuta nahi zanta, eleketa izanta, harrek erraten dutzu, holakoa nahi dut, eta hola nahi nuke, eta ordean ite duzu lanian hasten zielaik, jende hua, zue, jasuna hua, zu gogoa. Eta harri plazer iteko ite duzu lana. Egun batez makila bilakatuko den makila bat eskutan, plazer dut zuri Charlen etxean ongi etorria maitea beraz pantsoa, zeren eta maiz gertatzen den bezalaxe eskualerian, kantuak badira gure gaien ilustratzeko. Ordean egilea Lafitte, Pierre Lafitte kalongia zen, eta beraz liburuzka tipi bada 25 bat kantu badira barnean, eta horien artean beraz bada nere makila famatua. Hauxe, ezagutzen duzun kantua? Egon guztiz eta 20 aldiz, 30 aldiz, 40 aldiz, pasatzen da. Eta kantu goi soroa egida da. Tego fanotan sartzen izan eta jandiako gabe, eta nik emaite dut giletik. Denak da itzultzen dira. Begistatua nuen aspaldi mendian, Nizpirondo xuxen bat sasien erdian,
haunditzerat utzi dut eta harekila, aurten egin duten eskualdun makila, tralalalala, tralalalala, aurten egin duten eskualdun makila. Bierro den gainian joaiten ez ikasi, burdin bidetan aldi sabelan nahasi, baina nondu karrosa, nondu beribila, oinez beti banoa eskuan makila, tralalai, lai, lai, tralalai, lai, lai, oinez beti banoa eskuan makila. Gero zeruetako mendi ederretan, eta edoietako izar txurietan, jenkoaren alkitik hurbil-hurbila. Ibiliko naiz lerden eskuan makila, tralalai, lai, lai, tralalai, lai, lai. Ibiliko naiz lerden eskuan makila. Ahuhu, biba artistak! Eta guantxe, zure lagun handi batzen gana joaten gira. Pampi, agur! Egunon, Mikote, ze plazera, Charles. Zure herrian, zure herrian, bai. Eta hainbeste horroitzapen gu elkarrekin, Montevideo, 74an. Eta gu txapeldun, han izan ginen. Ni pilotari eta zu entrenatzaile ona. Nire bigarren aita. Hortan, 18 urte nituen. Eta behar nuen, zu bezalako maisu bat. Hau da, gehiegi edo sobera ez dakiguna, eta zu trebezailea, entrenatzailea izan zera, pilotari handia, ere, eta... Handia, nik hor sortua naiz, pilota plazan, eta 14 urtetan hartzen itzen, eta amator hoenekin, eta desafiotan, eta hola, eta gero emeki, eta hasen itzen Espainian, izen paltso batean, eta gero plaza berren izan delaik selezioneko partidak, denak idagozi, eta eniz izan, eta hartua zean hartzen benitzen Espainian. Eta Charles, gaiten duzu, plazan tigre bat edo leoin bat zinela, borrokalaria, baina beti gazteekin eta trebatzen zituenekin, zuk nahi zenuen, zu baino hoioa izaitia. Xavier, retegi ere bai. Retegi piskat, hola, zen eta uatzen, eta nire kursi batekin, biti. Ikusi nahi nik emanen nuen gibelian, ez eta aitzinean behar da erne, salu, eta oizio muteko azkarra, muteko... Begi hona zuen, Charlo, guzteko oian aurrelaria izain zen, oatzerari. Begi hona zuen orteko. Bada zure bizitzan, Charles, noski pilotazaletasuna, makila ogibidea izan duzu, eta maite duzu ofizioa, sendia, familia maite izan duzu. Zinez maite duzuna dela eskualegia, zure baitan dena, egin duzun guztia eskualegiaren dako. Eskualdunek pasatutuzte eta gerlari handienak beren buruan gainetik. Eta gu gelditu gira beti eskualdun. Hoi da gauzaik ederrena eta txiki behar dena. Eskola beraz? Eskola. Eskola, lenguaia eta gure ohidurak, familian eta almodio espeziala badu. Baita kantu poli bat bada. Zer izaiteke Euskal Herria pilotari gabe. Zer izaiteke Euskal Herria makilari gabe. Mil esker, Pampi, mil esker. Charles, mil esker zure familia eta hemen diren langile guztiak eta nola zez Pantsoa zeinek kantu eder bat ere eskaini daukun. Laster arte, anartean ongi bizi, izan untxa, adio.